gaur Gasteizen gaude eta aurkezten dugu Osakidetzari begirako programa. Uste dugu gaur hemen aurkezten duguna dela programa bat, nahikoa zehatza dena, nahikoa osoa dena, Osakidetza berriro zuti jartzeko. Deialdiak arrakasta handia izan du, aretoa beteta dago, eta bueno, ikusmina badago. Ez. Argi dago Osakidetza dela momentu honetan gizartearen preokupazio handietako bat, eta nabarmena da ba, jendearen kezka Osakidetzaren egoraren inguru. Lehenik eta behin egin behar da diagnostiko zuzen bat, eta argi izan behar da zer ekarri gaituen egoera honetara. Eta ona ekarri gaituena izan da kudeaketa oker bat, edo kudeaketa defizientzia handiak izan dituen kudeaketa bat, planifikazio falta nabarmen bat, eta personal politika oker bat. Hori da momentu ontara ekarri gaituena, hori da diagnostikoa, eta diagnostiko zuzena egitea importantea da. Eta importantea da ardurak asumitzea. Egora hontan ardura politikoak egon badaude, eta ardura horiek asumitza importantea da diagnostiko zuzena egiteko, ondoren konponbide egokiak martxan jartzeko. Gaur, esan bezala, aurkeztuko dugun proposamena publikoa da, honezkero, interneten dago, eskuragarri dago, eta esan bezala, bada proposamen oso bat, integrala, nahikoa zehatza, neurri sorta bat barne biltzen du, koherentea berain artean, eta uste dut, orotara, ba, programa bat aurkezten duguna, esan bezala, Osakidetza berriro zutik jartzeko gai dena datozen urteetan. Lau zutabe nagusi ditu proposamen honek. Lehena da gobernantza berri bat behar dela Osakidetzan. Orain artekoa izan da gobernantza zentralista bat eta vertikal bat, vertikalista bat. Eta gobernantza berri bat behar du Osakidetzak, ba, zutik jartzeko eta behar diren aldaketak egiteko modu egokian. Hortarako langileekin batera egin behar da. Eta bar, behar da, bigarren zutabea da personal politika berri bat. Personal politika bat behin-behinekotasuna asko jaitsiko duena, eta lan baldintza duinak bermatuko dituenak, profesionalek hartatu dezaten modu egokian, hartatu ditzaten pazienteak modu egokian, eta personal politika bat karrera profesional erakargarriak eskainiko dituena. Hain zuzen ere, ba, profesionalak Osakidetzan mantentzeko. Hirugarrenik, lehen arreta indartu behar da. Lehen arreta da sistemaren oinarria. Sistemak huts egiten du oinarritik bertatik. Eta lehen arreta indartzeko neurri sorta eta politika asko jarri behar dira martxan. Gaur hemen aurkeztuko ditugu hainbat, baina lehen arreta indartzea da proposamen honen hirugarren zutabea. Eta laugarrena da osasun publikoaren adiera zabalago bat. Behar dugu osasunaren adiera zabalago bat hartu, adiera bat, osasun mentala jasoko duena baita ere, eta ikuspegi soziosanitario bat ere barne bilduko duena. Hori da gutxi gora bera, gaur hemen aurkeztuko duguna, esan bezala, ba, lau zutabeetako bakoitzean, neurri zehatzak jasotzen ditu gure proposamenak eta gortik aurrera publikoa da. Hau, Osakidetzak behar duen regenerazio hau egin behar da jende askorekin batera. Jende asko behar da hau egiteko datozen urtetan, eta batez ere behar da profesionalekin kontatu. Profesionalak dira, Osakidetzako profesionalak, langileak dira, bertati bertara ezagutzen dutenak Osakidetzaren egoera zein den. Beraiek dakite zerk funtzionatzen zuen, zerk utzi dion funtzionatzeari eta zergaitik. Eta beraz, egin barren regenerazio hau beraiekin batera egin behar da. Eta egin behar da gardentasunez herritarrekiko. Eta azkenik, esan nahi dugu, Osakidetza dela EAEko enpresarik handiena, eta beraz, enplegatzaile handiena. Eta beraz, Osakidetzako ardura edo kudaketa postuetan, nagusietan, egon behar direla kudatzailerik onenak, herri honek dauzkan kudatzailerik onenak. Eta hori ez da horrela izan azkenengo urteetan, eta arazoaren zati bat hortxe dago hain zuzen ere. Kudatzaileak izan behar dira onenak, eta hori ez da horrela izan azkenengo urteetan. Eta bukatzeko esan nahi dugu, herri honen ambizio nazionala ikusi behar dela eta nabaritu behar dela datozen urteetan osasun sistema publiko bat berriro martxan jartzeko orduan. Guk uste dugu posible dela, horretarako gaitasuna badagoela, baina behar dira politika zuzenak eta behar da gobernantza egoki bat. Eta ezkerreko soberanismoak EH Bildu konpromiso osoa dauka horretarako eta datozen urteetan buru belarri jarriko gara horretan.